osaba bat eukizen un frentean, ez da? Bai, hamen nebia. Kontaiz, nunkoa zan, ama esan duzu boroakoa zala. Orduan neba be, boroan biziko zan, baserri zen? Bai, gitxi izetu duen nik osabia. Oso gitxi oten zan etxien da. Da ez dekot bere gogorapen olako handien dilpe. Baten edo biten soldadutzetik zelan geubez etxera liegu zen. Baina beste jikien asko horatzen nebi osabienik. Zeran deko izena? Pedro. Uriguen. Pedro Uriguen. Eta bigarrena? Uriguen. Uriguen Perea. Uriguen Perea. Pedro Uriguen Perea. Ze bat urte eukizu zituen, badak zuen? Hogeita bost ez dira eukizu zituen. Enaz gogoratzen ondo. Bueno, baina gero jakin dozue frentean egon zala, ez da? Bai. Gero frentean egon zana eta esan argitzen beste bere edadekoak eta etorten azizien etxera eta bere ez. Daitite beti danari pregunte eta danari pregunte. Gure Pedro, ikusi zuzue gure Pedro eta. Inuk ez dutzen emoten eolan argitzasunik, inuk ez. Da handik eta denporia urte bete izingo zen. Ba hartu ginoen notezia Gerniken hil zela. Gernikeko bombardioan zelan erretiradan hil zen. Da, orduen etorro zen barrizean mendatako baser batekoak larreko frailea etxuria datuak emotzi esan, zelen hil zen. Ze etxuria dandik dokumentazio ukiuen aldien.